Arratsaldeon Biarritzko pelotalekutik 8 gazteren kiniela eskainiko dizuegu. Hemendik aurrera 4-0 abiatuko dira, hau da zain egon dira. Aurrez jokatu duten beste kiniela batean zer emaitza izango ote, eta beste 4 kiniela horretatik ateratakoak dira. Beraz, orain nahastuta jokatu dute lehen aritu direnak eta haiekin batera hemendik aurrera arituko direnak. Hortxe dituzue 5 zenbakiaz Andoni Lalu eta Asier Alberro izango dira. Ondoren Jagoba eta Beñat Huset. 7 zenbakiaz Tomas Sein eta Nikola Tukulet. Eta 8 zenbakiaz Ibai Iturrino eta Iker Munduate. 2 kiniela jokatuko dituzte, bata bestearen atzetik, ordu laurdeneko iraupena izango du bakoitzak. Eta bikote batek 2 irabazten ezpaditu. Final txikiba jokatuko dute 3 tantora eta orduan txe jakingo dugu nor izango den Biarritzen jokatuko duten kiniela honetako irabazlea. 5. eta 6. bikoteak prest. Epaileak ere bai. Beraz, hemendik aurrera tanto bakoitzeko puntu bat eskuratuko du bikote bakoitzak. Eta denak batzen eta pilatzen joan beharko dugu. Andoni Laluk eman dio hasiera aurreneko tantoari. Husetek atzeratu. Alberrok eraman, aukerako pelota izango da. Ez, Narbarte da, hori da, 6 zenbakiaz ari den aurrelaria. Huset. Lalu, txokoan utzi, bizkorra da, azkar. Mugitu duzu zangoak, harrapatu eta pelota gaizto jarri. Alberro. Jagoba. Erra. Hatzi tantoa jokatzen ari den, errenterikoa. Tantoaren saria izan du azkenean. Javier Barkarazo, Gabon. Gabon danoi, bai. Ondo, mutila? Bai, lehen kontatureko oso buru jogatu da, bai, Jagobak eta gero defensan Alberro oso ondo, Ikusiko, gaztetxuok zelako joku erakustuzkun. Andoni Lalu 8 gazteena da. 17 urte ditu bidartekoa eta Asier Alberro berriz Donostiarra. Jagoba errenterikoa, Beñat Huset Biarriztarra, 27 urte denetan zaharrena. Tomas Sein bidartekoa, 19 urte, Nikola Tukulet Biarritzekoa, Iturrino ere hemengoa bertakoa, 25 urte ditu eta Iker Munduate Donostiarrak 19. Kanpora atera dira lehen tanto egin duten Jagoba eta Huset eta kantxan gelditu dira puntu batekin Sein eta Tukulet. Orain kantxan aurreneko tantoa Iturrino eta Munduaterentzat. Atzera Tukuleket. Eta zaila eraman du Iturrinok. Txokoan edarki utzi. Arrapatu egin duela ere. Eta zaila oso Iturrinok. Errebotearen zain gelditu da eta ez zineraman gero Tomas Seinek. Bai, eta garbi ikusten da hemen nik entzaitan ikusi goa zapurtsoa eta Iturrinok ikusten da apurtsoa ja pelota suntuen gehiago egiten duena, ja posturak eta pelotik botateko eukerideko nabe zangulot asko elegantieu eta hobetu botaten dago, honek ordu asko sartu edo kantxan dago. Eta urteak ere baditu, 25. Aztenak 17 ditu eta hemeretziko batzuk ere badaude 8 honetan. Munduate. Tantoa pelota baztertuta, Alberrok ezin izan du sartu eta 5. bikotea da orain arte punturik lortu ez duen bakarra. Beste aukera baten zain gelditu beharko dute. Gogora ezagun ordu laurdenekoa izango dela lehendabiziko kiniela, tentxo bat egin eta bigarrenari ekingo diotela jarraian, beste ordu laurdenekoa eta litekeena da irabazlea jakiteko. Gero 3 tanto jokatu behar izatea 2 kiniletako garaileen artean. Huset. Iturrino.
Jagoba. Para Iturrinok. Tantoa horientzat. 7 zenbakia daraman bikotearentzat. Jagoba eta Juset. Hori jantzita. Sakea aurrelari Gipuzkoarrak atera du. Tukulet. Jagoak berak eraman beharko du errebotea, punta zabaldu. Aukerakoa gelditu zaio. Zabalera, tanto egin duen Tomas Seinek. Claro, tanto politin duen Zabalera. Hiru bikote orain bina punturekin berdinduta, 6-7 eta 8. Eta punturik gabe oraindik Andoni Lalu eta Asier Alberro. Oraintxe dira kantxan. Ea, estreinakoa lortzen duten. Seinen sakea, gaizki sartu da. Andoni. Eta tantoa Tomas Sein eta Nikola Tukuletentzat. Seinen sake gurutzatua. Mundu bate. Tukulet. Iturrino. Osta eraman du. Zabalean Tukulet. Botela zerrezin. Iker mundu batek, kantoa 7. bikotearentzat. 4. Epaile bakarra dago kantxan. 7. kuadro parean jarrita. Eta faltako marra zaintzen eta hemen atzealdean urrengo tantoa jokatuko duten 2 pilotariak. Zerbaitera sartu da mundu bate barrura, markagailuan ez dute behar bezala zenbaki dantza hori zuzendu eta horretxen zain gelditu dira pilotariak. Jagoa. Sein. Jagoa berriro, eskubiz. Tukulet. Juset. Gainetik pasatzaio eta tantoa horientzat. Lau dituzte Seinek eta Tukuleket, 3 Jagobak eta Jusetek, 2 Iturrinok eta Munduatek eta bat bera ere ez. Oraindik Laluk eta Alberrok. Oraintxe dira kantxan. Aurreneko tantoa egiteko itxaropenez. Jagoba. Jagoba eta Alberro biak ere Donostiako Aialai eskolan dabiltzanak. Biak ari dira Antonetan jokatzen, aurrelari horia eta atzelari beltza. Jusetek eskatu dio, pelota zabaldu. Andoni Laluk oso ondo moztu du. Ondo, Jagoba. Errebotera pilota, Alberro Gutzi egin behar izan dio. Beste aukera bat Narbartek. Ondo gurutzatu du, eutsi egin dio Asierrek. Jagoba, ondo jarritakoa doa. Txarra. Alberro. Jagoba. Ondo aurreratu da Asier, biparetak oso indartsu eman dio ezker horma harrapatu eta sarera joan da zuzenean, kantoa 6. bikotearentzat. Hori pelote hori, hor sartute gero bai, handik eukimida, kostu bat oso ona, tantu esartzeko, baina kosta jenda hortik sartzen hortara tantua.
Iago baren sakea. Mundu bate. Iago ba. Atzakere gehiago ari da parte hartzen bera atzelaria baino. Hor da, Juset. Iturrino, bine egin dezake hortik, oso ondo utzi du. Txabakoan, ez da iritsi. Atzetik aurrera abiatu harren. Geina Juset. Hirugarren tantoa. Oloren morez jokatzen ari den bikotearentzat. Zein eta Tukulet sartu dira orain. Biarrizko atzelariak bederatzigarren kuadroan utzi. Mundu batek errebotera. Zein. Eskubiz eutxe egin dio, gero jokaldia egin nahi izan du Ikerrek. Tukulet erren nahi izan da. Mundu bate. Aurre hartuta berriro Donostiarra. Tukulet. Egote bat parekatuz. Atzelariak orain arte. Aurrelariei sartzen utzi gabe. Mundu bate. Da txarra. No. Edartu binizu horman, Indartzu ez du joten mundu bate, baina peloti biniten da hortxe. Hiru bikote daude, launa berdinduta. Eta bestea oraindik kanto egin gabe. Andoni Lalu, bidarteko aurrelaria eta Asier Alberro, atzelari Donostiarra. Atera du Ibai Iturrinok, Alberro. Mundu bate. Gehi egin dio Daluk. Erraz. Etorri zaio eskura Iturrin hori. Asier Alberro. Jokaldi egiten hasi da, lehen bipareta on sartu ditu. Aurreneko kinielan mundu batek orain kanta bere aurrenariak egin du. Lehen da bizikoa. Andoni Laluren bipareta. Unai Alberro beste askotan ikusi izan dugu. Aurrelaria da Unai eta bere anaia Asier atzelaria. Laluren sakea. Juset. Bipareta oso na. Zerako edarra. Eta nerviz berbarrez, Gaur emoduzten la peloti, Hau, gaztetxu da, ez da, hau, 17 urte. 17 urte, nerviz judekon. Bai. Konturatu da Jagoba, bipareta ingo ziola, baina tio astirik eman. Giristeko. Zakea. Nola edo alatera du, botea labur gelditu ondoren. Atzera. Tukuletek. Alberro. Eskatu Asierrek, ala ere aurrelariak ondo garen du. Edarto. Txutxakaren bila, zertantoak egiten ari den. Bata besteren azetik gainera, Andoni Lalu. Gutxean ziren duela 2 minutu eta orain beste 3 harrapatzeko zorian. Horretarako tanto egin beharra dukate orain. Aukera Iturrinorentzat, harrapatu egin du. Oso pelota zaila eta tantoa bera. Gerako edarto barrez, Hanka bizkorrak 17 urteko, baina demostru dugu, Bizkorrak eta indertzuek, Garbi ikusten da zelako nervizu deko nore mutilanek. Bidartekoa da 17 urte baino ez. 4 tanto jarraian egin ditu. Eta harrapatu egin ditu beste 3 bikoteak. Denak 4 puntuz berdinduta daude eta aurreneko kiniela bukatzeko 2 minutu falta dira. Orain utz egin du Andonik berak, tantoa Jagoba eta Jusetentzat. Bai, da bandaingoen egin dut errezen nahigoel, Zeran dizan gauzak.
Ja, denbora zorrotz errespetatzen duten epaileek eta 15 minutuko kiniela izaten den. Puset. Tukuleta aurreratu, baina Seinek atzeratu du pelota eta tantoa lortu. Atera egin baitzaio Saskitik Beñati. Bi bikote 5 punturekin. 6 eta 7 eta 4rekin 5 eta 8. Tomas Seinek aterako du. Bila Iturrino, goxo utzi du txaparen gainean, harrapatzeko ez zaio, asko falta izan Iturrin hori, baina ondo utzitako pelota izan da. A ber, oine, bostak egin dauen, barrio da berdinketa danak. Horretarako tantoa. La Luk eta Alberrok egin beharko lukete. Gainera, etorri zaio pelota eta sartu du, bai, Laluk. Iturrino. Laluk. Bide erdira ederki atera da. Pelotarekin bat egitera. Mundu ate. Alberro. Tatxarra hori. Ondo. Honek bat egin dute. Eta ordu arden araintxe bete da. Epaileek. Zepen zandu benoin. Bai. Beste bulta bat emiliki danak igual. Horixe egingo dutela uste dut. Itzuli oso bat. Laluren sakea. Iago Bakutzi. Puset. Andoni. Moztu edo tanto. Plazaratu dira, bai bera eta bai Alberro. Kinielako horixe izaten du. Edo zein utziki edo aukerarik gabe galditzen zarela. Eta lehen da biziko laupa bostantua jokatu dituztenean, batetik suerte handirik ez. Bestetik gehiago asmatu dute aurkariek. Bazirudien ezer gutxi egiteko aukera izango zutela kiniela honetan, eta une honetan buru-buruan dira. Eta 12. minutu arte tanto alebik egin gabe zauden. Bai. Eta zeida, ninda bezgero, Ez ineutxi hor, Alberro garribotea oso gertu zaukan. Eta 7. bikotek lortu du. Tomas Sein eta Nikola Tukuletek. Aurrelaria bidartekoa, biarritzekoa bertakoa atzelaria. Tanto egiten baldin badute Seinek eta Tukuletek iaia Endabiziko kiniela irabazia izango dute. Epailei ulertu dieguna horixe izan da behin itzuli bat gehiago jokatuko zutela berdinketa desegiteko. Ondo Iturrino. Baita Tukulet ere. Ibai. Ez lako darto, Asko zabaldu. Mundu bate. Barruan izango da bi pareta hori. Seinek lortu du tantoa. Eta ez dakit. Ezertarako asturik izango duten. Ikuste honek beharko lukela azkeneko kiniela. Azkeneko tantoa. Aurreneko kiniela honetan. Pelotariak antolatzailearen esanaren zain. Sakea Tomas Seinek atera du. Beñat Fuset. Sein. Fuset, pelota zaila hartu du.
Zein, azpiti jotakoa, hori ez du eramango. Zortzigarren tantoa lortu du, zazpigarren bikoteak eta lehen da biziko Kiniela beraiek irabazi dute. 8 puntu erdietxe dituzte, 6rekin amaitu dute Andoni Laluk eta Asier Alberrok, eta bosna berdinduta Jagoba Usetekin batera, eta Ibai Iturrino eta Iker Munduate. Azkenean 18 minutu iraundu Javier, eta jendea gustora egon da, txalo asko entzun dugu. Eta tanto poli ikusiz barrez, horra zenenko partin barrez, bosta eta lau tantu segidan egin dut, eta gero barrido, eure panteu dieseko txik, eta oso interesante onda pa Kinili hau. Epaileak baimena eman die. Atxeden alditxo honetan, aldageletan sartu. Horra oska batetan eta berriro kantxara itzultzeko. Banaka banatoz pelotari guztiak. Hortxe dituzue lehen da biziko Kiniela horrek utzitako irudirik onenak. Kantxan orain 6garren bikotea eta 8garrena ikusten ari gara. Andoni Lalu eta Asier Alberro kanpoan gelditu dira, Zein eta Tukulet ere bai. Sakea Ibai Iturrinok aterako du, kronometroa jartetzagun, 0an hasi da. Bigarren Kiniela, beste ordulaurden batez arituko dira, kantoak lortu nahian. Iturrino, haze pelota utxe egin duen. Bai, benetan, Nik izango naben, hortxe biliko da bila Iturrinok eta Aukinili hau, baina garbi ikusten da sarriken kosta jendala ailegetia. Aukera badaukate, beste 3 bikoteek ere Biarrizko Agileran jokatzen ari diren Kiniela hau irabazteko. Da bizikoa Tomas Seinek eta Nikola Tukuletek irabazi dute, baina bigarren hau beste bikote batek irabazten baldin badu, gero 3 jokatu beharko dute finala. Zabaldoina eraztunik gara egelituko da Andoni Laluren erreskadari. Beste 4 gaztek jokatu dute aurrez, kanporak eta gisa erabili duten Kiniela, eta horietatik 4 kanpoan gelditu dira. Hauekin parte hartzeko aukerarik gabe. Betelu, Etxebarri, Basku eta Dupuy. Beste laurentzat sari polita izan da onaino iristea eta Kiniela handi honetan lehiatzea. Alberro, Zein, Asier Alberro, pelota asko joda ezin du, Tukulet politxitzen da pelotan, Bai, seguru da oso. Seguru eta indartzu. Zein, Horrek izan du, zelako erreze eta ara ez, emon itutzo pelotiek. Andoni Lalu, Hori da, Eskubizorain botera, larri zen, ezker hormatik gorako txapa, baina arruan sartu du. Alberro, Tukuletek ezin. Garbi ikusten da Tukuletek eskumiaz bino erroesaz konfiantza ez dekola, eta bote korri doa horretik junda.
Oso gaizki egin diote aurreneko kinielari Laluk eta Alberrok, 12. minutura arte tantorik egin gabe, eta bigarren honetan 3-tik 2 beraiek egin dituzte. Iturrino, gaizki egindeko bipareta izan da. Ondo Iker. Lalu berriro, bipareta arrapatu bai, baina ezin sartu Ibaik. Hora egin dute zalantzari gabe. Bai. Tertzu barrez. Jendea ere konturatu da, asko kosta zaiela aurreneko setean martxa hartzea, eta orain animo asko entzuten ari dira. Jagoba, zabalera zen, galduetaren ditu da, eta Laluk ez du barkatu gero. Lezino egolago zeik ez da esan benbier ez da, baina ez bauko nemotio nebauko etorkizun politxe deko. Eskiaren ipurdia babesteko taipa eskatu duenen. Bai, eski atzeatzin apurtu bindu barrez, ez da normala hori. Ganea, torrezako pelota bat izin behar da. Hor da, Andoni berriro, bila doa Sein. Asko zabaldu, baina erki bildu du Zabaretik eta Boskarren tantoa lortu. Andonik, hemen eskatu dio epaileari. Bai, pintzeko. Begira, horra daukan Saskia. Epaileak berak lagunduko dio. Aldageletara beste norbait joan den arren. Erakustaldi polita ematen ari da 8-koteko gazteena. Minutu bat galduko dute hor, eta denbora hori erantxe egin beharko du gero epaile jaunak. 5 minutu erantxe hasi direnetik. Beste 10 jokatuko dituzte gutxienez. Lehen ordula ordena bete denean, 4 bikoteak berdinduta zeuden. Eta beste itzuli bat jokatu behar izan dute, horregatik luzatu dute 18 minutura. Pelota esku bakarrarekin nola eraman duen. Iturrino. Ondo gurtza dutakoa. Aurreneko tantoa bigarren kiniela honetan, Ibai, Iturrino eta Iker mundu aterentzat. Ibairen sakea. Utzi Jagobak, Kuset. Iturrino. Kuset. Eskubiz orain Iarrizko atzelari veteranoak. Badakizien hori bota. Orain sartu da Jagoa jokoa, baina pelota zaila eramateko. Larbarte. Ondo Jagoa. Berak hasi nahi doakintzen eta alaxe egingo du. Gora. Ezin errebote eraman, aurreneko tantoa lehentxego lortu dute, bigarrena dute orain, Jagobak eta Kusetek. Errenteriako aurrelariaren sakearen zain, Thomas Sein. Iarritzeko 3 pilotari dira 8-kote honetan, bidarteko 2, Errenteriako 1 eta Donostiako 2. Jagoba, aurkariak nundiren ikusi, Sein. Kuset. Edarto. Pelota txarra
gelditu zaio azkenean Jago Barinez eta eskatu egin dion. Antori lortu gabetegoen azpi zenbakia zari den bikotean, lehen da biziko Kniela irabatzitakoa. Lasaiago joka dezakete orain bigarrenean. Garaipen erdia badutela jakinda. Asier Alberro, Tukulet. Tukulet, Huts, orain Laluk. Bigarren tantoa Tomas eta Nikolarentzat. Biarritzeko Euskal Jai pilotalekuan 8 gazte jokatzen ari diren Kniela ikusten ari gara. Hirugarren tantoa Sein eta Tukuletentzat. Hona kapaz dizbarri eurek irazteko, Ez da izet. Pentsa markagailuan dagoenarentzat zuzen ibiltzea erreza denik, nerea 83ko gure laguntzailea ere erne dabil, ordu erdi bete-betea dauka, ezin utxik egin. Markagailukoak bi egin ditu, ezkaita erreza. Zenbakiak eta tantoak eta denak bere iztea. Hanka sortu gabe. Tukulet. Ederto. Ondo Tukulet. Jago oso ondo baztertu du. Erotari nola joan den gero, bueltaka barru aldera. Jago ikusten da asko bajatu girezeten dago tantu egiteko, fronto guztizen dabil. Danak atako dituzia beren lagunei, igual esango nuke nik apurtxo bat makaltxuena dela bera, eta horretxik jotuzia. Eta bajatu inbido behitxu Jago bat tantu egiteko. Jago bat Narbarte, sake ateratze da. Andoni Lalu. Jago berriro eskubiz erreboteatuko du. Asier Alberro. Jago bakezin. Laburtxu geratu da zenien. Aldetxoa lortzen ari dira. Andoni eta Asier 6 puntu dara matzate eta ondorengoak 3. 3 minutu terdi falta dira. Bigarren Kniela amaitzeko. Laluren sakea. Mundu bate. Era. Bigarrena Iturrino eta Mundu bate entzat. Bigarren minutua oraintxe bete da. Iturrino. Bai, gainetik. Kasara zero pelotari. Zaindu jamar dunda, berandu jamar. Azkar ibili behar dute kantxan diren bibikote hauek, tantoa lehen bailen egin eta beste baten bila joateko erlojuak ez baitie lagunduko. Ibai Iturrino. Jagoba. Barruan bitareta. Dotorea izan da.
Bosgarren tantoa horientzat. Kantxean aurrez aurre bosgarren eta 6. bikoteak. Sailkapen buruan dauden biak oraingoz. 6 puntu. Andonik eta Asierrek, Bost, Jagobak eta Beñatek, beraz, tantoa horiek egiten baldin badute, harrapatu egingo dituzte. Eta egingo du hortik, barrura. Jagoba, bote egin dio eta ezin. Eutxi, Galuk. Seina. Alberro berak usiendo costó bastante de India, gero igual. Seina ez. Zeitxe bostuztu ondo duela bai. Guk ere hanka sartu dugu. 6. egin zutelakoan, gure apunteetan ala zegoen. Ruse, pasa, hori zen da pena, Ruse. Zazpigarren bikotea oraindik aukerarekin opari hau aprobetxatu nahian. Thomas Sein. Azken minutuan sartu gara, ikusiko dugu epaileak luzatzen duen edo ez. Iker mundu bate. Bai, hor minututxoa galdu da be. Bai. Ez bada bui pintzen eta nik ustote. Hori bintzat erantzi beharko dutela. Ontsa ikeman dau, Iturrino tanto ikeman dau. Berdinketa hilikie. Sakea jarriz aurrelariak. Asier Alberro. Asko balio du bere dintzat tanto honek. Iaia eskuan izango lukete bigarren kiniela hau. Asier hartatu da. Ederki gurutzatu baitu indartxu, Laluk. 7 puntu dituzte, urrekoak 5 eta ordu laurdena beteta dago. Gehienez, minutu bat erantzi beharko lukete. Eta harrapatzeko duten aurkari bakarra Jagoba eta Josep lirateke. Ez du denbora izango bi irutanto egiteko. Deja da Arroxa Marra, harrapatu egingo du Laluk eta ez du barkatu gero. Dita, botanen da bale. Zortzigarrena, eta uste dut amaitu dela bai, bigarren amaitu da, eta orain bi irabazleen artean jokatu beharko dute, okerrez gaude. Lehen da bizikoa Tomas Seinek eta Nikola Tukuletek irabazi dute, eta orain legeak ongi ulertu baditugu, Andoni Laluk eta Asier Alberro jokatu beharko dute. Hortxe dute bigarren kinielaren amaieran, Laluk eta Alberrok 8 puntu, Jagobak eta Jusetek 5, Seinek eta Tukuletek 4, eta Iturrinok eta Munduatek ere 4 puntu eginda bokatu dute. 8 pelotari ikusi ditugu hemen, aurrez beste 4 aritu dira. Kanporak eta moduko bat jokatu dute, 8 pilotarik 4 aurrera egin dute, hemen ikusi ditugu jokatzen, eta beste 4 aldageletara joan dira. Txartela lortu ez dutelako, baina oroar interesgarriak izan dira ikusi ditugun tantoetako asko, eta batzuk etorkizun ona izan dezaketen pilotariak direla argi dago. 3 jokatuko dute orain, 3 tanto egiten dituen bikoteak irabaziko du gaurko Biarritzeko kiniela. Bai, eta bai batak eta bai bestiek euren kinielak oso politxo jokatu dabe, Tanto edarrakin. Eta ontxe momentu nik ustote Laluk bentzute berotxu duela, a ber. Sakea berak aterako du. Sein. Entzeko Sandi Bandonik, berak eramango duela, alaxe egin du. Seinek gainetik pasadu, baina atera egingo da pelota hori. Edarto. Bila joateko modukoa du. Berriro atzera Seinek, hau gutxia baterako da, tanto. Aurrean
jokatu beharrean tanto atzean bilatu nahi izan du. Eta ondo bota da barrez, Bai, aurkitu du tanto atzean. Ederto zein bota da bar. Lehen da bizikoan ez, baina bigarrenean bai. Sainen sakea. Asier Alberro. Tukulet. Ondo Tukulet. Andoni. Ondo aurreratu da Tukulet. Jokaldia ondo ikusi du. Eta Gorjo orain azpitik. Tanto izango da. Bigarrena. Zelako da hartu emote korridora, Azkenekoaren bila. Azkiz makiaz jokatzen ari den bikotea. Tomas Sein eta Nikola Tukulet. Ederto saki ikendute. Ipar eta Asier Alberrok. Harrapatu egin du Seinek. Asier. Ondo. Tukulet. Lalu Tukulet. Tokia bazuela esan dio aurrelariak Tukuleti. Andoni barrura. Zelako da hartu. Hortxe bukatu da Kiniela, hirugarren tantoa errebotean egin du Nikola Tukuletek. Tomas Sein aurrelaria bidartekoa da. Atzelaria Nikola Tukulet Biarrizkoa bertako klubekoa. Kinielan parte hartu duten beste bibikoteak ere kantxera doaz. Agilerako Euskal Jai pilotalekoan bildu diren pilotazalei eskerrak emateko. Zinez animatu eta txalotu baitituzte hasieratik. Garaipenak, garaiturrak, gazkizenatiaz ikusi ditugun bi pilotarientzat. Gautzi joango dira Tomas eta Nikola etxera. Besterik ez, Biarritzko Euskal Jai pilotalekutik hurren arte. La luz no, ya no te puedo ver. Arratsaldeon agurterdi Biarritzeko Euskal Jai pilotalekutik urrezko xisterako finala ikusiko dugu. Une batetik bestera aurkezpena egin dute pilotariak ondo beratuta iritsi dira eta dena prest dago. Beasko etxea, Irastortza, Olaran eta Minbiel jokatzen ikusteko. Sake atera du Olaranek, Beasko etxeak atzeratutakoa zabaldu eta Saskindik atera egintzaio Minbieli lehendabiziko tantoa gorrientzat. Favorito nagusiak Beasko etxea eta Irastortza dira. Abuztuaren 4an ekin zioten txapelketari lehendabiziko bi kanporaketak jokatu behar izan zituzten Olaranek eta Minbielek, eta beranduxiago sartu ziren txapelketan Beasko etxea eta Irastortza final aurrekoetan hain zuzen ere. Batzuk geroxeago, beste batzuk lehenago. Kontua da, bibikoterik indartsuenak iritsi direla eta gaur hemen 2 edo 3 setetan ikusiko dugu nor nagusitzen den. Beteta dago ia beti bezala Biarritzeko pelotalekoa, 1600 lagun. Gu maiatzan hemen izan ginen
Frantziako txapelketako finala eskaintzeko, geroztik etorri gabe geunden, baina plazerutxa da, besta puntako partidu bat, pelotaleku honetan ikustea. Pelota aldatu ondoren, Beaskoetxeak bigarrena abian jarri du, Olaran, Javier Arcarazo, Arratsaldeon. Arrasti ondan hori, bai. Bueno, favorito aipatu dugu Diego Beaskoetxea eta Erik Irastortza direla, lehen berrizeko tantoa Olaranek oraitze egin duenean, eta alaxe da, pronostikoak horixe dio. Bai, normalien hori da, ez da, jakin barrezelako jokudekin bai Beaskoetxeak eta bai Irastortza, normaltza bota bida, ez da men favorito doti, baina nik esango neuke zet baten zarretien tantuek igerre bai egiten diez, eta hortik jobiko da nik uste urdinek apurtxo bat, aber suerte apurtxo bat ekien. Beaskoetxea, errebotera pelota, eskatu Olaranek, eskubiz erreboteatu, asko zabaldu zaio, utzi egingo dio, bote egiten, baina barruan egin du, bipareta Beaskoetxeak, harrapatu Olaranek, beste bipareta, errebesezaren Diego Gatzera ondo Menbiel. Pelota berria da, eta euren helburuak ez dituzte beste, lehen berrizeko jokaldi hauetan ez, eta Olaranek ere txapa jo baitu bete-betean indartsu moztutako pelota horrek. Olaranek eta Minbielek Aimar eta Aliez bigarrena kanporatu zituzten, erraz erdietxe zuten garaipena lehendabiziko kanporaketan, eta azken partiduan sorpresa izan zen, baina Ormaetxea eta Etxetoren kontra garaipena lortu zuten Olaranek eta Minbielek gaur beste ezusteko bat ematera etorri dira Biarritza. Bai, hori be, sustutxu da, Ormaetxeak eta Etxetok oso bikote ono egin dabe, eta behitu, honek irabazitzien. Olaran da pelotari bat, joku indoenien, gauza ikusgarrizik egiten duzena, Eta jokoan dago orain, eta hasi da nik uste gaurko final honetan ere gauza ikusgarriak egiten. Txapara joan zaio, azkeneko erremate hori, baina gero boteko nire sartu duen pelota zail hori ere aintzat hartzeko modukoa. Irastortza beharki gurutzatutakoa itxaron egin behar izan du David Minbielek, hortxe da Diego bukatzeko moduko pelota harrapatu eta baita ondo markatu ere bipareta. Bai, aregotidek aneurri narretan duenien holako pelota gatsa da utze eiten ikusti Beaskoetxeai, zer da pelotari bat sartute gero, ikusi dituzun zeuzen, dana dominikitan da ondo, bai Barrure, bai Dejadie, eta Ormabizeko ikusi moruen, oso hartu marketan dugu. Beaskoetxeak eta Irastortzak eren egun jokatu zuten, urrezko xisterako final aurrekoa, Garzia eta Loran Aliezen kontra, 15 eta 13 lehendabiziko setean lan pixka bat eman zieten, baina bigarrena aixe atera zuten aurrera 15 eta 7. 3 eta 1, Diego Beaskoetxea sake ateratzeko prest. Bernikarrak ondo gurutzatu Minbiel, Irastortza ez da iritsi Olaran eta atzelariak jokatu beharko du. Erik aurre hartu dio Minbielek eta berak agindu nahi du. Ormiño egin dezake eskubiz Diego galde egin dio, baina postura hortan garbi ikusten da Iñigo, esalako eskapadi hartzen duen pelotiek, hori da penagarriz japurtxo bat, ze pelotari sarritzen erosin pelotari botaten duen jugadi bari peloti berak lekutik kanpotik eta kanpora eta atutzu, hartzen duen eskapadiaz. Horri ikusi humoruen errebotea ondo junda, baina gero total zabaldu da pelotia. Jan Olaran, haueko mutilaren sakea. Urdinak berdinketaren bila. Olaran, bederatzean. Beaskoetxe gutxi egin behar zen hor. Bai. Olaran berriro. Pelota hotza dago oraindik, bote handi hartzeko. Horixe zen bere nahia baina. Minbiel. Irastortza. Olaran, bizi.
Edarto egile. Eta peloti honek ez teko poten dirik eta harrapatu du pelota hori. Peloti sartu duen, Irastorza. Berriz ere jauzi egin behar izan du pauekoak. Diego. Pelota hona utzi dio, nahi gabe Olaranek, Minbiel. Diego Bila baina ez da sartzera uzartu. Horru edo, Irastordak goiti bera jogatute. Barru horre azpizien izitie, baina kosta ingo jakon azpelotionaz. Errabas ez orain, pelota atzeratu, Minbiel. Erik. Ibarteko indartsoa, pelota rebotean ipini nahi. Ondo sartu du Minbielek. Diego. Eitu bera ondo, David. Irastorza. Eide sartu eskatu dio. Olaranez zabaldu. Hone beste egin boterik. Ondo, Jan. Oso harin eta bizkor beti zen langile, Jan Olaran. Zabaldu ingo da, tante izango da, bai. Ez da txarra. Olaran oso bizkor, Bizkor eta pelota gatsa saltzen eta kausa bat kontu dutunaz, nire dutu duzu, ez da gure hone pelota bizirik, Hone gure dabe, alba da bintzete pelote guen eta hor txibili. Pelota motelaz. Irudi bikaina, Olaranen jauzi ikusgarria. Eldeak emozioa nahi du joko ona eta oraingoz biak ditu. Irastorza pelota biziarekin handia egin dezake eta horixe da urdin nahi ez dutena. Bikoteko gorra esatzen dute. Eta pelota sarritan jode ezatera esango dute, tanto egin nahi balin dute. Erto. Zagara. Aurre hartu dute. Olaranek eta Minbielek. Zazpi bikotek hartu dute parte, aurtengo burrezko xisteran. Forondak eta intzak parte hartu zuten. Handagaran lesionatuta zegoelako jokatu zuen amateur mailako atzelariak. Tamburindegi eta Iera Garai ere. Hortxe ikusi genituen. Aimar eta Aliez bigarrena lehen aipatu ditugu. Gartzia eta Aliez lehena eta Ormaetxea eta Etxeto. Finalera iritsi ezinik gelditu diren 5 bikoteak. Irastorza. Pelota aldatzeko tanto egin behar dute. Eta horretzen zai gongo dira. Olaran. Irastorza. Erik. David. Minbiel. Goiko txapa ez zuen aparte, baina ondo izan dira ipatu dute epaileek, tanto orain gorri, oso baztertuta zegoan pelota hori. Bai. Gasi izan da. Sartu egizan. Pelota bitzi ateraneko dute ziur gainera. Gorriek. Lehen atera dutena ezpada, beste bat, ez, lehengoa. 10 minutu behar izan dituzte, 8 tanto jokatzeko. Biarrizko Euskal Jain, horrezko xisterako finala ikusten ari gara. Pelotarekoa, gainezka. Ikus mina handia. Diegoren sakea. Azkar itzuli behar izan du Ormara. Gernikarrak. Irastorza, eskubiz pelota honekin ingeixea egiteko etxaropenez. Ondo Minbiel. Akurtu egin behar izan du Olaranek. Minbiel.
Irastortza. Hori gaiztoa boda. Minbiel de Beraman. Atzulariak gehiago ari dira lanean, aurrelariak baino aurrera joan behar izan du Diegok, eta ez da pelota eramateko gai izan. Bost daramatzote Minbielek eta Olaranek. Haueko aurrelariak iaz Hondarribian lesio txarra izan zuen belaunean, hilabete batzuk galdu zituen, kosta zitzaion berriro sasoian jartzea, baina orain bete-betean dagoela erakusten ari da. Enda biziko sakea luze atera du Olaranek. Iberna ondo sartu du, gurutzatuta. Edarto, Irastortza. Minbiel. Eta momentuz, Minbiel guintetan, Irastortzai, Olaran. Eskubiz, Erik. Olaran. Oso ondo gurutzatu. Eta zek pelota sartu du Minbiel. Bila doa Diego, oso gutxitan izan du errematerako aukera Bizkaitarrak. Minbielek eraman. Diego. Berriro atzera txitxakaren bila. Eraman Minbielek. Orain zer, hau bukatu du. Baina zer dan, ez dago pelota ez edan, Zeran topetan duen hemen pelotia aurrien. Ikusgarri. Oso ondo landu du lehen da bizi errebotean tantoa eta begira. Erreza zen, baina zeinen ederki bukatu duen. Jendea pelotako sez etorri da pelota lekura. Asko txalotzen ari dira. Bai tantoak eta baita ondo egindako jokaldiak ere. Hirugarren berdinketa. Jarraian izan dira gainera hirurak. Askotxea bezakea, Olaran. Minbiel. Askotxea. Minbiel. Hortik ez zoingo minik. Ez, eskar eskatu duak. Zaila zen, Olaranek egin nahi izan duen jokaldi hori. Bipareta ez ustean. Eta hor, pesgarri asko duela iruditu zaigu Olaranek. Sei eta bost, aurretik dira favoritoak. Diego Askotxea eta Erik Irastortza. Errezko Ziztelako finala ikusten ari gara. Alde handia dago Javier bi pelotan artean. Bai, garbi ikusten da barrez, Mas pelotien hasi jarrebota eta dugu, Askotxeak. Eskubiarekin. Ondo, Olaran. Hori da eskerpaletin ibili, oinez ibili. Hau ez.
Hau Diego gaizto jarritakoa zen. Hirugarren tantoa jarraian, 7 eta 5 aurretik dira Beaskoetxea eta Irastortza. Eta lehen sorpresak aipatu ditugu. Sorpresarik handiena urtengo udan hain zuzen ere bi pelotari hauek eman zuten Goikoetxeari eta Lopezi irabazteko gai izan baitziren. Ez gogoratzen Osegorren edo Pauen nun izan zen? Bai. Bisetetan gainera. Iaia zinezko azera ematen zuen aurrelari honenari eta atzolari honenari irabaztea. Baina egun batean edon hori irabazteko gauza direla erakutsi zuten Irastortzak eta Beaskoetxeak. Bai, eta lehen zan demoruen, hemen 15 segida hileetan da, eta 3 tanto batek uzteiken duz, urdu eta zune sartzen jatzu, eta besti ikasarteu, eta zeta erutuzu, Euren pelotarekin berdinketaren bila Olaran eta Minbiel. Beaskoetxea. Minbiel. Irastortza. Zekoan utzi. Iritsi da Irastortza. Beaskoetxea. Erik. Horror. Hasi da eskubiarekin bien tartean pelota botaratzen nahian. Besoli Urriz orain. Errebotera. Diego. Edarto. Atore Zagatarik ez dutera pelota saskian sartu duenean. Hora, bota dao. Zabalera nahi zuen. Dike, ez duten haitzen hori da, osea, pelota motela eta atutzezu. Eta gero, sabiz, jugadi botaten Zabalera, ero eskumia jokatzen, ez? Jokatu rebesaz da bota zulura. Alrebes da jokatzen. Tantotik tantore isiltasuna armailetan. Baina beratasuna jokaldi aiparriak ikusten dituen bakoitzean. Biarritzeko pelota lekura etorritako zestazaleak. Diegoren sakea. Minbiel. Indartsu moztu eta tanto Diego. Oso ondo. Bederatzi eta 6, orain arteko alderik handiena. Biak saiatu dira, lehen da bizi Olaran, azkar pasatzaio. Eta besti bai. Esoa gozatu du. Salienz de berreko atzelaria, baina ez da iritsi. Izerri putzu alkidu. Diego amargarren kuadro parean ura lehortzeko agindu dio eta hortxe lehen aipatu duguna ikurtaldean hor minik eta ez hartzeko badu zerbait gautzazkien sartuta. Bai, horrek ekutxo zuzolan esango nuke gantzuzpion batzuk eta euren sakotxu edeki ez lekutxu edeki ez da albuen eta azin sartzen da ez pelotari asko eguen atzean jausten diez eta minundu jartzen da hor. Batzuk eramaten dituzte, besteek ez. Hori norberak erabaki behar du. Bai, nor usteko notxuri jausten horreta ipituzue. Beaskoetxea, gora. Errebote... Bai, honepe jana itzotorren guztize, harin ibilida hori peloti hori. Garbi da, total desberdinak egiz pelota, bata dekie bizi-bizizek Irastozak eta Beaskoetxeak eta bestiek moteltxu edekie. Regulare eta indabe, eskumia sogatzeko bada pelota bizizetara. Eurenaz, da bera pesaki esartetan badeu, bastante atzera eta gutzo.
Beaskoetxea. Minbiel. Beastortza. Erradori. Minbiel. Eta berotzen danean. Beastortza nina hundi egin dezake. Azkatuak edaman duen nola danek. Esku bakarrarekin. Barruan izango ote da. Kanpora, hor bote kaskarra indau. Kantoa merezitzen ba. Bifaretarrek. Txaparen ertza harrapatuko zuen eta betik gora egin du nabarmen pilotak. Hortxe duzu errepikapena. Hori peloti hoi. Batak eta gero besti zelago peloti esartu duen. Eta urrengoan izan da, hor. Bai. Zein baino, zen pelota zailagoak sartu dituzte. Lehen da bizi atzelariak eta ondoren aurrelariak. Minbiel. Bernitzeko aukera berriro urdinek. Olaran. Neurri honean jarritako pelota tanto. Hor ekin da minen dute. Hor, kruzio pelotia. Hori da rebote darra. Garbi ikusi du Olaranek min egiteko moduko pelota etorriko zitzaiola eta ozen eskatu dio Minbieli usteko berak eramango zuela eta bai ederki jarri gero. Aurrelariek bosna tanto dituzte orain arte. Diego. Minbiel. Baran. Agerra doa. Eraman nola bene. Oso aurretik Irazorzak. Ondo, Minbiel. Eraso betean orain bidarteko aurrelaria, iaia jantzuen pelota horreko lara, baina eraman analizan du. Zo denbora egemoten. Minbiel. Irazortza. Tokia badu hor, min egiteko. Kanto. Hori da, konfiantza guzti, hori da, horre pelotodik ez diez eskumia sartzen bazen. Pasentamos du, eskarreko mi jote madoia kaldutezaz. Horre, rebesaz gumbidiez normalien, Horre ikusiko garbi. Joten dugu eskarreko hormi eta jasu jakaldutek ezu. Da rebesaz, hori peloti segidu ikutzen eta jakonda koloko dutu zara. Eta dominetan hasi bertatik. Amarrera lehenago iritsi dira Beaskoetxea eta Iraztortza, baina ez dago alde handirik bibikoteen artean orain arte ikusitakoaren arabera. Olaran. Eta txarra hori. Hortxe du aukera Janek. Bipareta, kanpora. Morrazioz. Askatu Saskia pelota utxegin duenean. Baina ondo landutakoa izan da, Lehen da bizi asko behartu du Iraztortza errebotearekin. Eta pelota ona harrapatu du gero. Min egiteko modukoa. Digo hor zabaltzen hasi da. Botea kanpora. Bantzaio. 11 eta 9. Bikoteak orain pelota berarekin jokatzen biziarekin. Ara. Minbielek eraman. Iraztortza. Txarra hori. Zotila handia da Iraztortza. Olaran. Diego. Azkar etorri zaio. Olaran. Ezin Minbielek. Eta lehen falta eskatu du, sakea atera duenean. Nik oiu bat entzunde eta iruditu zait Iraztortzaren eta orain konturatu nahi baiaz. Bai, oin bera da esaten, baiei bera da esaten, zelako boti eitzen eta ez da biela, falta egimon.
Hau eskumia sartzearen, zerako utzik egiten da bizan. Horre pelotok, pelotari dana juten diez konfiantzak eitzen dekenaz, ezta? Baina ikesi binbida bestia zuten aurrera. Aurreko sakea Diegok errebotean ipini du, eta saskian bote egin diola Kexutzen Irastorza. Epaileek ontzat eman dute, baina kantua gero bere egintzat izan da. Irastorza. Olaran. Askotxea. Olaran emoztu. Irastorza. Are eta indartsuago. Txula du hori. Olaran oso ondo ikusten egin, Javier. Eta zaila hartu, baina eskura eman dio ordea Askotxeari. Minbiel, Irastorza, kanto ederra. Txula. Eraman, Minbielek eskubiz erasoko du. Ezin, eta zaila dira Diegoso. 13 kanto bikaino izan dago. Bai, zerako pelota ikusi usartzen, eta baina, pazten dana, zenien hainbeste botatuzuz txarrak bat ematuzen biosuia. Hori peloti izartu duna be, Asko kesabe, inunda peloti ikusi ez da, zestan barrundeko. Alderik handiena, oraintxe dute, Askotxeak eta Irastortzak. 13 eta 9. Bi tanto falta zaizkie aurreneko setaz jabetzeko. Diegoren sakea. Keinu aurrean usteko egin, atzera botatzen saiatuera, baina ez du Irastortza pasa Olaronek. Erik. Errebotea oso gertu zuela sartu du pelota eskubiz. Irastortza. Erra hau ere. Ez du eramaterik izan, ez Minbielek eta ez Olaronek orain bai pelota bizitu da eta min egiten ari da. Bai, oso min dira hasi da Irastortza egiten eta esposu ondo sartetan pelotin zeupe zulue alba da behintzet ipini bida hormatik pelota guztizek Irastortza ez ditin sartu eskumiaz. Hori ez da errezata. Azken tanta falta zaile gorriei. Lehen da biziko sete irabazteko. Ez dituzte Olaranek eta Minbielek erraztasun handiak eman. Eta azkeneko tanta hauetan ari dira tartea zabaltzen. 9. bat egin dute. Baina amesetien ikusi ginigo, esan duzu moruen, honei eurek etzi erregala huize ezebe, urdinek, einen behizitzi ez tantuek. Askotxearen sakea. Olaranek kapagainean utzi, baina agoko zuloan Askotxeari. Garregi eman dio. Beste aukera bat izango du orain Gernikarrak, Iparetan. Agarratu egin du Olaranek eta tanto. Sortza intzuten ari den haueko aurrelaria. Garbi guztien dabe, aunque gehiago diezen izago gorriz, baina mutileu sartzen dabil pelota batzuk sinestu zeiteku, Eta hori jentiei guztu ditintzako asko, 10 eta 14. Olaran. Irastortza. Minbiel. Erik. Hora zertzen zuen minik hortara. Azarra Olaranek, pelota zaila sartu du berriro. Eraman Askotxeak, Minbiel.
Beaskotxea, laburrantzak eratu zaio, baina eraman du, Olaran. Hor, eskerrek horma pota bina da pelotia. Olaran berriro. Irastorza. Zapa gainean oso ona. Ez da txarra, Zerako espektakulu da izimoten, euren jokua zurdinek. Pelotari harina da, bizkorra, gustagarria, bizia. Eta jendea Patrikan sartuta dauka. Jan Olaranek urdinak altzen ari diren arren. 7 tanto egin ditu. Pelota zain mordoa sartu. Ganak eman nahi dizkiete favoritoei. Dipareta, atera du orain, tanto. Hauza ikaragarriak egiten ari da. Kontu zen. Behintzen dut, ja. Betxurak edartu barrez, Ez zumuten denboraik. Oso ona. Ja, burtsoa zabaltzeko zu zabaldu eta ikusiko, haber. Ja, betxu, Beaskotxea jarri ditxu da. Ez ustean harrapatu ditu erabat. Olaranen sakeak. Bi aurkariak, orain Zabalera. Berriro. Izango da. Ikusteko, Jendearen marra. Biarritzeko euskal jai pelotalekoan. Ikusteko, indilorik, ze espektakulo da bile moten Olaran. Haze bisak, lehen egindako guztiez gain. Bata bipareta eta bestea zuzenean Zabaletik Zabalera. Aneurri nongo diz, da oinin nola eta bideo. Bai? Ama daune. Ai. Azken irurak sakoz egin ditu Jan Olaranek. 5-8 partziala, harrapatu dituzte eta azkenekoak erabakiko du aurreneko seta zer bikoterentzat izango den. Eta lehenengo saki honek indertzutako dugu, saki bide doie, eta pasaikin badue, bigarrenan ikustot indertzutako dugu, ero euruntzak ero neutzako. Ederra, hartu du Irastortzak, ondo erantzun du, Olaran. Dipareta, Diego. Muy bien, altura pitxima falta izan zaio. Irastortzaren pilotekadari. Errebotean ea nola moldatzen den Bizkaitarra, Eskubiz. Olaran. Hor da. Irastortza. Olaran. Irastortza. Amaika rekuadroan Eskubiz. Estu asko gurutzatu. Olaranek ahi zarrapatu du. Ez da txarra hori. Eraman Beaskotxeak. Minbiel. Irastortza. Eskubiz Minbiel. Ai. Minbiel bukatu du. Olaranek hasitako lana eta eromena hemen Biarritzen azken tantoetan Olaran txipiak egin duenak. Jende guztia eserdinozuetatik zutiarazi baitu. 14 eta 9 aurretik zirela Beaskotxa eta Irastortza nork esan behar zuen aurreneko zeta Olaranek eta Minbielek. Geuk esan du inigo, ez da honek ez diez, galtzat izi bota hori da betxu. Eta ikaragarri bizitu da eta Irastortzak min egin duen bezala gero besteak agintzen hasi direnean tantoak euren alde erortzen hasi dira. Honek emonda be, espektakulu. Hiru sake jarraian egin ditu, tanto bihurtu ditu Olaranek, bata biparetaz, bestea Zabale da aurrengoa, eta hirugarrenak ere bote handia hartu du. Hogeita 15 minutu iraundu
lehen da biziko setak 258 pilotaka da jo dituzte. Irastortzak 71. Olaronek 73. Minbielek 71 eta gutxien Beaskotxeak 53. Baina arrisku izen da, sinestu ez etxiko izen da, ze gauza pasaseako mutileri, Formabizek, da, derrepente, zabalea eta adeu, da abe tantua. Gero barriure, da tantu abe, gora. Baina hurrengo zeterako ikusiko abe pelota bizitzen oketaten dauen. Galdutako pelotak hortxe duzu zerrenda oso gutxi izan dira, 3 Olaranek eta beste 3 bina, pelotaka asko izan dira, eta egindakoak askoz gehiago galdutakoak baino. Alde guztietatik etorretako jendea Iarritzen Lapordiko itxasertzeko hiri honetan jende ugari dabil, kalez kale ondartzetan, eta horietako asko gauean pelota partidak ikustela frontoira etortzen dira. Nik uste dut nineko Beaskotxea eta Irastortza hori estabila sinestu galdu da bine gauzetan. Ez. Horantxe etorri dira aldageletatik bueltan, eta ezagun dute, ez dutela pozik amaitu. Apirilean izan ginen hemen, Frantziako txapelketako finala zela eta Garziak eta Minbielek irabazi zieten Aimar eta Etxetori. Iparraldean beste torneo batzuk ere jokatu dira gero, Uztailean eta abuztuan. Nazioarteko eslama Olaranek eta Lopezek irabazi zuten. Nazioarteko Gran Eslama Goikoetxek eta Lopezek. Nazioarteko Masters Bata Forondak eta Iera Garaik. Haueko finala Beaskotxeak eta Irastortzak, hain zuten ere Goikoetxea eta Lopezen kontra. Eta nazioarteko bigarren Mastersa Beaskotxeak eta Irastortzak. Beste torneo bat ere jokatzen ari dira, Donibane Loizunen Beaskotxeak eta Irastortza elkarrekin. Atzo irabazi egin zuten final aurrekoetako partida. Ormaetxe eta Iriagarai izan zituzten aurkari, eta finalerako txartela lortu zuten. Beste final aurrekoa, hain zuzen ere, Aimarrek eta Minbiele jokatuko dute Foronda eta Etxetoren aurka. Foronda eta Etxeto biak hemen ikusi ditugu frontoian. Behar bada Minbiel nola ote da bilen ikustera. Bihar jokatuko baitute Donibane Loizungo bigarren final aurrekoa. Tanto bakar batez erabakita lehen da biziko seta. Bigarrenari oraintxe ekin dio Diego Beaskotxeak. Gorriek pelota bizia atera dute, hori seguru eta falta eman dute. Sakez egindako tantoa Diego. Lehen antzeko jokaldi batean. Bai, guk emetik ez du ikusi, Beaskotxeak falta behar zuela eskatu dio epaileari. Tanto guztia jokatu dute gero, eta bukatu eta gero ere hori esan dio. Falta irazi behar zuela, jote egin diola saskian pelotak Minbieli. Argi dagoena da, pelota hausten espaldin bada, Sakez min egin dezaketela bi aurrelariek. Laburrago atera du Beaskotxeak, Minbiel. Irastortza. Minbiel, Diego. Zetean gutxi sartu da jokoan, agian eskoraz gehiago saiatuko da, Zabaletik zabalera bikaina Irastortzaren tartoa. Edarra benetan. Berea du jokaldi hori Bidarteko atzelari indartsuak. Orain ez ustean harrapatu ditu aurkariak. Oso ondo zabaldutako eskuinka da.
Hirugarrenaren bila Diego Beaskoetxea. Isiltasuna orain igarritzeko Euskal Jai pilotalekuan. Ikotu egin du Olaranek. Sakez hirugarrena. Hiru eta huts. Garbi ikusten da baire esatzo sartzeko, horre pelota normalien ja hain bizidu peloti, Gora jungo zan igual. Sakez hiru tanto egin ditu aurreko setaren amaiera aldera Olaranek, orain bi. Da bizikoa eta hirugarren hau Beaskoetxeak. Atzeratu egin da Olaran. Sakez, laugarrena ere. Bai, hori asko zo bada, hor boteko horri da ezin duzu. Asko zo bada topo baile pelotia, aunque sea peloti kruzute joan. Pelota motelarekin jokatzen hasi dira Olaran eta Minbiel, baina dozena erdi bat tanto jokatu eta gero aurkarien pelota bizia plazaratu dute beraiek ere eta erekin jokatzen ari dira arrezkeroz. 4 eta huts. Beaskoetxearen pasa. Hemen garbi ikusten da, claro, enpresi one pelota konstantzia, ona fronterako lar pelota da hau, eta pelota bizi pentseko abin bai guel, irastorzak minen duzengo dau, eta ona irazten badau, fronto imposio gongo diz, datzen nien urtetzi alrebez gauzak, besti parti irabazi. Pasa bana dute, Beaskoetxeak eta Olaranek, 4 egin ditzakete, 4garrenetik aurrera, pasa falta izango da. Ederki jarritako Olaranek. Aterako da pelota hori. Beaskoetxea. Hortzutakoa Olaranek. Diego Katzera. Minbiel. Olaran. Areteran gora igota. Ipar eta Irastortzak. Horrezta armatu Olaranek denbora eman baitio. Behar bezala jartzeko Irastortzari. Diego Katzera. Txokoa libre dauka Olaranek. Minbiel. Horra, bota zulora hor. Zer egingo du Olaranek, botea handia eragin. Irastortza zabalera berriro, lehengo jokaldiaren antzekoa tanto. Lehengoan, horreka egin du saiatu da iristen Minbiel, baina ez du lortu. Irastortzaren bigarren tantoak izaberean. Eskoz hasiera hobea eman diote bigarrenari. Beaskoetxeak eta Irastortzak, baina ondo dakite zer gertatu zaien lehen da bizikoan. Eta berriro horrelakarik gerta ez dadin neurriak hartuko dituzte oraingoan. 3 ordu laurden oraintxe bete dira partida jokatzen hasi direnetik. Gora. Ezker hormatik gora faltzaia pelota Minbieli. Eta txapelketa honek duen berezitasunetako bat, 3. seta ez dela 5 tantora jokatzen, 10 baizik. Beste txapelketa gehienetan 3. 5 jokatu ditute, baina hemen hasiera-hasieratik horixe izan da araua, eta behin baino gehiagotan joan dira aurreko partiduetan, lehen da biziko bietan esaterako. 3 set jokatu dituzte, eta beste partidu batean ere bai. Ipar eta orain bai, Jan Olaranek aurreneko tantoa urdinentzat. 1 eta 6, pelota bera ateratzen duten, bestea lazaratzeko asmoa daukaten.
Bai, beste baten bila doaz. Orain arte bi pelota erabili dituzte. Hirugarrenaren bila doaz Olaran eta Minbiel. Bai, azkar aukeratu dutela, ez baldin bada lehengoa. Lehengoa ote da? Teipanik. Askoetxea. Lehen zeta maiera, baino askoz barrurago. Hau pelota askoz botelagoa da, aurrekoa baino. Oraingoz binipein. Olaran. Askoetxea. Hortxe du, frontizetik oso gertu, ez du hartzatu. Hoiek ez dira inorrezat. Ez da, hori txinbi da, ja eskatutzu barrez berak. Atzin, bindo, minen du jaiteko irastorza. Hoiti bera egin du, eta utxe egin da gero begiratu du, burua giratuta ea, laguna prestote zegoen. Bi eta 6. Ondo atera du Olaranek. Irastortza. Liliel. Lehenko tantuetan, bi pelota zoaz, ja tantu ikin ezin dabe. Oin ja ikusten da, defensa gehiago dekila urdin eurepe. David Mimiel. Irastortza. Askoetxea. Mimiel. Oin emonen gehiago gitzu hau. Oraingo behintzat bai. Diego. Minbiel. Diego. Ezin. Zuba ez dan, Bo 6 pelota sojo eta zu. Eure peilik euz, Hori da oso teknika hona eta dabe. Eta pelotia barrize eta venga, bierran bihu. Eta honek hirugarren esaterako kapaz diez lehenengo kantzeu inemen egin, eta hirugarren pelota bizitza batu. Hirureun pelota kadatik gora daramatzate. 50 minutu aurki beteko dira eta oraindik bigarren setean gaude. Eta litekena da 3 izatea. Askoetxea. Gerra da. Eraman Miguelek. Diego, hori ezin du barkatu, ez du barkatu. Iparetaz bukatu du. Zazpigarrena. Irastortzak lehengo pelota eskatu dio. Hortxetzok enduzaki eta hortik hasi da dominetan hasi diez, Ja peloti ezin zitzik endu Askoetxeai eta zo denporrarik emon, harin fundari pelotiei. Eta tantu Pelotarekin, bigarren setean, 3 tanto lortu ditu sakez. Askoetxeak. Miguel. Askoetxeak azken unean eskatutako pelota, Olaran. Hauekoak txokoan utzi, iritsi egingo da, erraz gainera. Kampo da. Hortzek eta harima jodu.
Ramero eta gizara egiteko. Hoxe nik helburu ekin dugu, horre. Irastorzak eta ez dugu larre moto zabalera. Garbi junda barrez. Hiru pelota hutsegin ditu Irastorzak, beste hiru Beaskoetxeak, beste hainbeste Olaranek eta Mendielek 2 baino ez. Beaskoetxea. Minbiel. Utsi Diegok. Olaran. Segin lanean. Asko baztertu zaio Diegori. Eraman du baina aurrean Olaran utzi. 3. kuadroan zabaldu eta tanto. Kontuz honekin. Garbi ikusten da pelota motelaz, urdinek eure doz preparatu egizio pelota eguen egiteko. Bost eta 7. Pelota ez duten aldatu. Ez eurena esan dago. Minbiel. Atzera Davidek. Erik. Olaran. Asko laguntzen ari zaio Minbieli. Bai, hor txarri mau eta aguenten bizo. Minbiel, altura ederra eman. Txula da. Asko faltakor. Ondo, Olaraen. Zerako pelota sartzen duzu, honen mutilonek. Beaskoetxea. Minbiel. Irastorza. Minbiel. Atzerariak nor baino nor indartsuago. Olaran. Hola. Ez. Olaran. Ez. Pelota, Sebastián sartu. Pelota eguen, honde badakili ezen zerren. Pelota eguen, da hor txaguentuko dabe. Eta Menbil bedabein ontxe momentuen oso ondo, Aguentetan eta... Dana emon bida hemenko zetien, hau irabazten badabe, jaurena da, txapelketi eta. Honi bikoti honi txapelketi irabaztie, hor geratuko da hori, Bai. Nik esan munduko nahi, eta gero bigarren nahi behu bai. Horrezko sisterak badu sona, badu garrantzia eta gainera aurrean izango duten bikotea. Gainditu dutela kontuan hartuta, betirako gorde eta gaindituko da hori. Oraingoz bidean dira. Olaran eta Minbiel naiz eta bide luzea den oraindik. Ederki. Ondo irasotza hor. Minbiel, eskubiz. Zabalera. Pelota zaila, sartu oso zaila Olaranek. Beaskoetxearen erribotea, tanto. Bera kontu dutu da batzen nien atzera indau. Hori polizutxu eurrean diaben.
Atxena eskatu dute gorriek, haimena eman diote Beaskotxeari barrura sartzeko, eta garrarekin batera beste hirurak ere aldakletara doaz. 6-1 partzialaren ondoren sakea berreskuratu du Diego Beaskoetxeak, baina gaurko porrota oso garesti saldu nahi dute Olaranek eta Minbielek, eta aurre egin diete favoritei aurreneko tantotik. Ez da handia bizitzaten ari gara Biarritzeko Euskal Jai pilotalekuan. Abuztu amaierako egiteraguan izki larriz jarrita egoten da beti urrezko xistera, eta bibikote haundiren arteko leia nola bukatuko den geroxeago jakingo dugu. Oraingoz ordu betera inguratu dira, eta ez dakigu erdialdean gauden, eta amaierara hurbiltzen. Eta Arnoldoie, Inigo, punta niendo moteta, 1600 lagun. Donibane Loizun eta Biarritz, bietan jende asko ibili dira uda oro. Eta aurten ere bai. Alaiago, irrifartsuago Minbiel eta Olaran kantxara itzuli direnean. Kezka aurpegiz, Beaskotxea eta Irastortza. Donostikoa argia zen euren alde, hasi horretik orain Zente okertu diete bidea Olaranek eta Minbielek. Prest dira lau pelotariak. Beaskoetxeak aterako du. Bina pasa egin dituzte bi aurrelariek. Olaran errebotera Beaskoetxeak barrura sartu nahi zuen, baina ezin zuen. Olaran beste pelota zain da sartu. Egin dezake hor Diego. Hortu bobido zulua. Garrei. Beaskoetxea. Hori ez, zartu ikutu. Ez dute protestaren egin. Irastortza. Hau ere bai. Edarra da hori. Orain saiatu da, Bizkaia txapa gainean mozten Olaran. Luze marrak atera zaizkio, baina oraingoa bikaina izan da. Ordu bete oraintxoen. Baina Inigo, hori mozteko behitxu zelako peloti esartzen duen lehengo, Pelota zail asko sartu ditu Botelaster. Ez da ipa. Inoriko zuten hainbeste pelota sartzen de olako zailak. Berdintzeko aukera izango dute urdinek. Gora. Zerra, zakea, manto. Gauri, hori zen da, azarte hori dago, ez azpizien ondon duen, horretxik hunda. Zinpazan metro erdi.
Eitu, nun pantetan, behazkotxea ja. Diego da, borzak aso zazpitzen. Olaran, mutil izkorraz gain, mutil argia dela erakusten ari da zenbait unetan. Irastortza. Hortik eskuru botak. Edarto botatan da, baina irastortak ikusten da, horretak joatzen bat dago, eskuru botatzu hain be, Erruek bindu apurtxoan izango nuke, pelote guen da bize, set guztizia jokatzen urdinek eta urrindik botatzu. Lau huts egin ditu Olaranek, baina 15 tanto bukatu. Da ikaragarri egiten ari da Baueko aurrelaria. Behazkotxea. Sakez, Gernikarrak. Olaran saiatu da. Bai, baina ezin du sartu eta geratzen nien, Gola juntxako. 5 tanto daramatza Diegok Sakez, 4 Olaranek. Lehen dabiziko setean 10 eurek kaiatu dira aurretik bigarrenean ere bai. Baina 15 iristeak balio du lehen dabiziko 2 setetan. Ara, no. Bitikera. Sarren da horre. Pasa egin du ia behazkotxea, baina lortu du eramatea. Irastortza, Arrura, zabaltzen hasi da bada espadare Olaran, ala botatza ezakelakoan, eta gero... Bai, gauza estraño egin duzu, egin behin dago, Errepente zabaldun da pelotie, eta... Harindator, eta zu, harindatorren nien ez zu denporik emoten sartzeko. Hemen, tanto batera deuz, Pelota barrilla, Igual, inutzo. Berdinketa bakarra izan du bigarren setak, Zortzina egin dutenean, bigarrenen bila, Olaran. Urdinen pelota hau ez da bestea bezaren bizia. Ederra, efektu hartu duen. Lehenko peloti urtutzen normabitik albotik, Baina arte suerte txarrak guindu, behera juntxakoz, baina bain guen, momentu honien, edartu urtetzo. Zer egiten ari da Olaran? Eta behitu markadorra zelan duen, A ber, nori sartzen jakon urdiritasun noin. Eta normabizek, a ber. Irastortza. Mundiel, oso seguru. Eta baino ez ditu galdu, Saliens de Berrekoak. Olaran. Ze pelota sartu duen. Atzerariak eskatu arren. Hau bai utzi dio, Minbieli. Irastortza. Bai, hortik eskerrek orman ipini bida hor. Diego. Ondo jarrita doa. Minbiel. Edarto. Garik. Nada behiemoten benbilbe, Geitxo ezin da horre. Olaran. Jo. Ikusgarria, Olaran ez ere ingo du orain, gainetik. Edarto, gainetik eta hori txila, hori barru edo, Hori barru edo, Nola ospatu duen. Olaran ez dena ondo ateratzen ari zaila ikusten ari baita, eira guztietako kantoak eta Ziltxakik lortu gara zegoen oraintxe egin du. 17 kanto Javier eta zenbat pelota zail sartzen ari den, zenbat laguntza eman dion. Sinestu ezin da nigo. Hau da partiduak eta gauzuna ikusten. Nik ustot
pelota eze eurek eta geupe, korte eta hortxokiteko eta lantzin behin ikusteko partidu da. Bere biziko partidu egiten ari da Jan Olaran, jendea txoratzen dauka Biarritzen. Aurre hartu diete aurreneko aldiz bigarren set honetan favorituei. Eta ja ikusten da garbi barrez, zera Irastorzak ez dakiz zeaz kokatu ja, eskumiaz, horrebesaz, eroseaz, ez zomoten denporai. Olaran, hori ez duen uste harrapatuko zutenik, eta belki zelako joku hasidan erakusten du Olarra. Hain konfiantza larra ideko berak. Nik ustotek egatu izela, Beira. Bai, betxu hori. Domine bondo jendo hortik, Edarto dominetan dago albotik, Amabi eta amar. Olaran. Gaueko iziratxuena. Garaipenaren saria nahi dute berak eta Minbielek. Gertu daukate. Eta gero Minbilbe laguntzen ondo, Ondo, bi pelota. Bize da bizpogatzen, baina eskandalu. Bagoitza berean. Olaran. Irastorza. Balota barrur, Diego, labur. Eta labur, eta dena. Eta hain kontuz, Nekeste kantutxoa dekema dabe, kontuz. Eskuan daukate garaipena. Olaranek eta Minbielek. Garbi ikusten da, hemen. Bai Beaskotxeak eta bai Irastortzak ez dakizia, nik ustuten nunduzen ipez, ez dakizi noa bota. Ero eskumiaz jokatu, Irastortza ikusi gu, pelota bi horraz, peloti horraz, ja bastante bero dau, eta albotik jokatzen Minbilek itxaron ekutzu ameikan, erdi. Rebesaz jokatzen badau, espadoko kontrole igurten egiten dau, eta ez dakizu zer bota bizun honek, Olaran. Beaskotxea, amabian. Haure, Botela Ester. Beaskotxea. Minbiel. Diego. Atzera, hor geldituko da, bai. Ikaragarria, Minbielek eraman duen aurreko pelota eta hau ere, biaiak aldutzat Montoioko komanduenean, nola saiatu duen eta nola sartu duen. Egira. Ezker hormatik gora, baina gero frontiza eritxi da, Bai, gutxitik, Hace bi pelota. Diegok ondo jarritakoa, oso ondo. Lan ikusgarriagoa aurrelariarena, baina atzelaria ere oso partida hona egiten ari da. Bai, bize dauz Edarto jokatzen, eta demostretan final induzela eta eure beira zilikila partidu. Eta hortxeraz, amik eta meiru eurretik eurek, bigarren setia. Garo eta amagoz pilotakada Beaskotxeak, pilotakadara. Oin sartzen da. Iritsi ezten bakarra da, laukotean. Gora. Amabi berna sakez. Amabi eta amairu. 6 tanto lortu ditu Diego Beaskotxeak. Sakez, lau Olaranek. Hori meritu indizio daga, hor kruzeu inbida hortxe momentuen, zeustantzien asartu ingoizatzu. Osa, Beaskotxea be, edartu da bileta tenor. Diegoren sakea. Patza. Bai. Pasa. Ia ikutu zuen. Ba. Oin ikusiko, zelan asartan dauen.
Hiru pasa egin ditu Beaskoetxeak. Oraindik beste bat egin dezake, baina ez orain. Bigarren jarraian izango baditzateke. Isiltasuna Biarritzen partida handia ikusten ari da. Gerturatu den publikoa. Laburragoa bigarren sakea Beaskoetxea, Minbiel. Ondo, tanto izango da. Amairuna. Barrio egiten da bina malo honek. Txapelketa honetan partido bat izan zen, aurrenekoa entzuzen ere, Tamburindegik eta Iere Garaik, Foronda eta Intzaren kontra jokatu zutena, 14 eta 15, 15 eta 14 eta 10 eta 9. Beraz, markagailoa ezin estuagoa. Ura ez dute hobetuko, berrindu egin dezakete gehienez gaur. Diegori Borge okertxan arraien dio, kanpoa, eta tanto! Olaranen utxa orain. Begira, nola egin dio kanpora boteak, ara ere ondo sakatu du. Bai, da ez da pelota gatsa izin sartzeko, Kanto bakarra behar dute Beaskoetxeak eta Irastortzak hirugarren setean utxetik abiatzeko. Minbiel. Irastortza. Kanto jokatu da bigarren seta, hirugarrenean erabakiko da. Oso gaizki pasa dute Beaskoetxeak eta Irastortzak ia garaipena auzoan ikusiko zuten. 13 eta 10 aurreratu baitira Olaran eta Minbiel eta amorrazioz asko asariaren kontra bota du Olaranek. Ies egin baitie garaipenak, oraindik aukera izango dute hirugarrenean, baina ia ikutu egin dute Beaskoetxeak. Bai, ikutu eta demostretan, ez da? Eta nik esango nuke larri bili dizela Gorrizek, momentu baten hortxe, asarte egin dau, Beaskoetxea sakiaz, eta hortxe salbatu diez, Lareunda hogeita hamaika pilotaka da, oraintxe iritsi da Beaskoetxea. Eundera, Minbielek 102 ditu, Olaranek 113 eta Irastortzak 116. Egindakoak Beaskoetxeak 16, 7 sakez, Olaranek 18, sakez 4 egin ditu, Irastortzak 5 antoleta, Minbielek 2. Utsak oso gutxi, Javier, partido luzean, 5 Olaranek, 4 Beaskoetxeak eta Irastortzak, 3 Minbielek. Ordu bete eta laurden berehala beteko da. Eta pilotakadak lehen aipatu dizuegun moduan, 221 abuztuaren 4an hasitzen. Txapelketa hau 7 bikotek hartu dute parte. 2 neurketa irabazi dituzte Olaranek eta Minbielek. Hirugarrena irabazten baldin badute, urrezko txistera etxera eramango dute. Torneo honetan hirugarren seta 10 kantora jokatu egin dute. Gaurkoa ez da salbuespena izango. Beraz, irabazi nahi duenak 10 tanto egin beharko ditu hemendik aurrera. Lehen aipatu dizuegu, final aurrekoa Javier, Beaskoetxeak eta Irastortzak Herenegun jokatu dutela atzo Donibane izungo beste torneoko final aurrekoa, beraz 3 egunetan 3 partidu eta aurrez abuztuan jokatutako guztiak, uztailekoak bilatzen ari da eta hemen fizikoak ere zeresana izan dezake. Asko esango dut, nerbizu apurtxo bat makaldu iken da eta juen egin jatzu eta pelotik este urtetan zestut izarritzen zeuke nahi duzun moduen.
Amendo, ja, a ber, atzen nengu jogatuko ontxe. Aurrena zozketa egin beharko dute, sakea nork aterako duen erabaki dezaten. Oraintxe botako dute txampona. Airean da. Ez da, lurrera... Noina, andoia, noin, andoia, noin. Gorri urtengo dugu. Bai. Horrendik ez da. Alde batera erori. Horrep espektakulu emotie gure da. Bai. Espektakulu gure da emotie. Bai, gorri. Gaina kostazia jo. Gorriek pelota bizia aterako dute. Irastortza min hondi egiten ari da. Irastortza ez, Beaskoetxea sakearekin. Eta ez daukate zertan aldatu. Epaileak ere bazekien ze pelota atera nahiko zuten eta horixe galdetu dio Digori. Lehengoa ala eta bai. Honako pelotia, nik egingo nekona zer moruen eurrelaizek bueltekin dagoenen sakitateko atzeratu apurtxo bat. Ontxe, atzeratu eta botekorri da sartu lehenengo pelota, a ber. Bueno, hau esalik Beaskoetxea Minbiel. A ber, olaran sartzen da nor, gora. Bai. Eden gora. Bai, eta nik uste dut Irastorza berabe, ja, apurtxoat, nekatutu hongo da, Denetan veteranoena, zaharrena, Irastorza bera da. Urtetik urtera hobetzen ez da joango noski. Eta norbaitek... Bai, nik uste dut alrebez eta da bila. Apelotie bote egiten duen alrebez eta dabe. Euren pelotie eta dabe. Horretxe ikusi da, botek aska txikitzein da honek. Saki edartoken dute. Eta orain, beste atera dute edo... Oin, beraz egitzen da, be? Bai. Beraz. Urdinen pelota. Urdinen pelotie da, eta. Minbiel. Kanpora. Gora. Bana. Suerte txarra zen da hori. Arrimetan junda, baina suerte txarra. Sakea atera behar duen tokian bustita dagoela esan dio epaileari Beaskoetxeak eta lehor dezala, mesedez. Hirugarren seta hasi berria da, bi hutsek erabaki dute hasiera hau, baina oraindik tanto on asko ikusteko gaude. Mordoa ikusi dugu lehen dabitiko bisetetan eta gehiago ikusteko esperantza badaukagu. Beaskoetxea orain bai bere pelotarekin. Zabaldu egin zaio. Diego. Erdira moztu, Olaran. Eta txarra hori. Hortxe Txarra hori. Eta zentimetro bat altxa lurretik. Ez da gizea, zineta Olarra berape. Ze besti... Peloti besti pesaki beste behin. Abetxak, bai, euren pelotia ez da biz. Bi eta bat. Irastortza. Oso. Gabetxo, txartu ipini. Irastortzak zabaldu. Minbiel eskubiz biak. Diego. Olaran aurrera, utzi azkenean Minbieli. Ederra do aurre. Eraman Diego. Minbiel. Zabalera. Ondo hartu du Irastortzak eta gurutzatu.
Ondo. Ehartekin irazten. Por tanto, darra endo irazten. Pelotari gurutzatuta, bueltak hazi joan. Hori pelota zaila, Minbilek. Hauzi handia egin da sartu duena, hau ordea. Atera egin zaio txisteratik. Bina. Ordu bete eta 21 minutuko partida orain arte. Eraman egin du Minbilek. Moztu, tanto. Hiru eta bi. Sakez min handia egin du. Iaia tantoa lortu zuen eta berriro ere falta eskatzen ari zaio. Bai. Eta gentie kontra hartuko dugu, Sakea eramaterakoan. Telebistako bunkerra pare-parean daukagu eta... Bai, dino ona eurrien geratu eta geratzen da, baina bera kontu duten bidan, eskerreko horman sartzen da nien honeta eurrien, nola erotun duen pelotie, iguli letzen dau. Hori da, portxu bat, nerviosuztu ipini epailik hemen da, berre, modu batera espada, bestetara, zeo zerreitzen duen. 6. tantoa jokoan, 3. setonetan. Irastortza. Eman, atzeraka. Beaskotxea. Olaran egeraman aurrera doa Diego iritsikote da, bai. Txitxakaren bila. Ezin. Eta Diego badaki lehen aipatu duguna Irastortzak agian sufritu egingo duela partido bukara honetan eta ardurak banatzeko prest dago. Jokoan lehen baino gehiago sartzen ari da orain. Eta erantzukizuna zati handi bat ere berak hartu nahi duela ikusten da. Lau eta bi. Beaskotxearen zakea. Darra da hori. Bai jauna. Hori sake darra da. Zortzi tanto lortu ditu Sakez Diego. Norbaitek zerbait egitekotan Olaranek egin behar du. Bai, nik ingo nuke lehen esazutu moruen, Buelta iken duen esakitateko Beaskotxeak, bera atzeratu metro bat eta eskerreko hormatik urten iken dugu repelotire normal. Sartu eskumia zor. Oteko horri do, hainbe pelota hori bino gatxeko esartuko abesan. Zer hortik gutzoiken badau, gutzoin dau, baina ostantzien badakizi eureko ladoina hori pelotire. Etu nun sartu duen, baina... Enbiel. Ondo. Diego Enbieli tanto agotu dio ezker horman. Gauzak asko aldatu dira 3. setonetan. Bai. Sakearekin min handia egiten ari da Irastortza. Eta Minbielen lehen ez dituen utz batzu egin ditu. Sei eta bi zailen egin dute favorituek. Oso maldan gora jarri zaien neurketa parekatu eta 3. bideratu. Baina, ontsetan tuingoa leukie, urdinek, seguro nik pelota bizitzetako leuki laurepe. Agian jakingo dugu? A ber, iken badabe. Segone kapazidez ja, Errebotera pelota. Hora. A ver, zer dituzu.
Denbora eskatu dute, behar dara hitz egiteko ere aprobetxatuko dute. Ordu terdira gerturatzen ari dira. Eta gaur irabazten ez badute, damutuko dira ederki bigarren setean izan duten aukera horrekin 13 eta 10 irabazten ari ziren, 2 tanto behar zituzten urrezko txisteraz jabetzeko. Baina izan duten alde hori alferri galdu, erdindu egin diete Beaskoetxeak eta Irastortzak finala, eta hirugarrenean ari dira dena jokatzen. Oraingoz Gorriek aldea lortu dute, baina hemen dago ez zer esaterik. Lehen biziko setean 9 joan dira, 14 eta 9 aurreratu Beaskoetxea eta Irastortza, eta ezin izan dute 15garrena egin. 9tik 15era zutzen joan dira Olaran eta Minbiel. Bigarren setean 6 eta 8 aurreratu dira Beaskoetxea eta Irastortza, eta gero 13 eta 10 aurretik ibili dira Olaran eta Minbiel, baina hauek ere ezin seta irabazi. Beraz, orain 3-4 tantoren aldearekin ezin esango dugu erabakitzen hasita dagoenik. Beste set bizitan ikusi duz, zelako gora berakin dauen partidak. Pelotaria kantxan dira, epaileak ere euren tokietan, ikusleak zain. Datozen minutuetan zer gertatuko dute. Ikuskizun handia eskaintzen ari dira 4 pilotariak, eta amaiera ona ematen dioten urrezko xisterako finalistek. Epaileak ez dakit ze pelota izango duen orain, azkena jokatu dutena edo eurena. Ez, Eurena. Ez dute pelotari atera. Olaren esakea, nahikoa gora joan da, baina harrapatu du Irastortzak, gaizto jarri Minbiel. Irastortza. Olaran gurutzatuz. Irastortza. Minbiel. Lanto. Zeite dau. Zabaldu da pelotari ezker hormatik. Esoa luzatu du Erikek, baina ez da nahikoa izan 4 eta 6. Olaran. Beaskoetxea. Hortxe du Diego, nahi duen egiteko pelota harrapatzen bani badu, harrapatu du, baina ez zingero, harrapatu. Irastortzare ondo. Minbiel. Hortxe, kindu ba. Bai. Hore txula du, Hore txula du, Baina Gonzalito zelan ja pelotari zen negatuk zelan honi dauen, Kuadro bizen hartu dauen barruen peloti, Eta ez da, amaitu. Da bera besti pez, Besti pez kuskuru botatzo. Hola, rannepe. Azein meritu ondiko tanto indauena, Minbil bera izan da hor txula sartu, eta behitu, obligeu izan. Suabe, errebotietan. Bueno, honepe inigo ez teipa. Besti, miri ez daruen. Honezetan epe. Ordu terdi pasatxo. Ordu bete eta 31 minutu. Finala jokatzen hasi direnetik. Bosteun pelotaka datik gora joango dira.
Zema tantu ikusi duze darrak? Oso. Zema tantu ikusi duze pelota gatsa sartzen? Sus? Olaranen sakea, Urdinak berdinketaren bila. Irastortza. Betxo hori peloti gire, ze pelota sartu dugu. Asko atera da, Diego Gutzi txokoan. Zutitzeko denbora izan du Minbiel. Azpitik. Ondo Irastortza. Txula du hori. Bata besteari utzi, azkenean Olaranek jaso du. Diego behiratu alkarian nun ote diren. Minbiel. Ondo. Txula da. Diego. Minbiel. Tanto. La pelota motolegoaz, Sei eta bi aurretik ziren gorriak harrapatu dituzte Urdinek. Banabine eta seina egin dute. Baina hemen besan bidainiko, ze pelota sartu duen gatzak Olarranek, Nik uste publiko ebarra zeurekin gaur. Bai. Garbi ikusten da, ze harri medio zenien ja, hasi da barrido txalu joten. Olaren sakea, Irastortza. Ez señora Minbiele, azkarretu bizaio. Irastortzaren pilotaka da, 7-6. Hiru tanto behar dituzte gorriek bukatzeko 4 Urdinek. 15 eta 14, lehendabiziko seta. 13 eta 15 bigarrena, eta hau ere estua izango da itxura guztiaren arabera. Beaskotxea. Atzeratu egin da Olara. Ipaleta, harrapatu Diegok eta... Inigo ze esatzu, behitu zuen, nindoen dut egin batera. Ez que garbi, además, bote korrio, garbi, ja, buelta egin dau. Eta hori peloti, erreza da, ja, bote korrio sartzeko hor. Gero zer egin du hor, Beaskotxeak. Hain errez ikusi dau. Ez teu geratu ondo, eta eskapo bitzo. Zazpina. Haze partida. Olaran. Beaskotxea. Minbiel. Davide. Horror, eskerre da hor. Irastortza. Oso aurrera joango da. Olaran. Erra. Eta berroin. Erra. Eraman. Eta tartareko izaliteke bai, bota handia egin baitu. Ezin. Zerako tanto egin du, Irastortza berako. Gaztigarren tantoa du biharteko azilariak. Oso ondo jarritakoa izan da hori. Bai. Eta begira. Goien jarri, bote handia egin dezan, zalantza egin du hori. Eta geratu da zenin ez batera ez bestera. Zortzi eta zazpi kaskoa erantzi du Olaranek. Zenbat buelta ematen ari diren partidu berean, zenbat sensazio kontra jarri. Aurrena galduta zegoen partidua ia irabazteko bidean jarri batzuk, besteak irabazita ikusi, gero okertu, gero berriro helmuga gertu ikusi. Eta asko gertatzen ari da, gehienak onak. Eta genti mobidu ez da hain, Hemen da, nik uste gurulu ikusi, abertzean akabetan da nau.
Beaskotxearen sakea. Azken aurrekoa edo azkena. Minbiel. Gola. Hortuña. Gola. A ver, euren pelotita zendeuen. Zete duen ikutu bestela ere. A ver, noa doi izan oin. Euren pelotia. Bai, biziarekin jokatuko du eta... Biziarekin, a ver, zer egiten duen oin. Diegoren kasuan bezala, ez dakigu azken saka izango duen Olaranek edo azken aurrekoa. Pasa. Una pasa egin dute aurrelariek. Bai, ole pelotista bajatu korridu indau. A ver, biharrena. Askoz laburragoa. Irastortza. Amaikan. Bati gutxi zuen, baina ondo sartu du. Bezala bizatuta pilota Irastortzak. Minbiel. Pelota gatsa sartu da. Bote egingo dio Larani. Kante Ederra, orain Diego egindakoa. Bai. Bote handia ere egin dio Diego Beaskotxeak. Favorituek izen diez, baina ni ez dut irabazten badabe pentsetot estabil Europe pentseuko hain gatxipinuko zuin egone gaztio. A ber. Orain bai, azken sake izango da Beaskotxearen zat. Olaran. Ederki maztutakoa, ondo Diego. Minbiel, berdinketaren bila urdinak. Irastortza. Eskatu Olaranek. Ederra egin. Intentzio guztiz txapa gainean utzitakoa. Begira. Beitu. Nola jetxi duen. Beaskotxea urruti zegoen. Beaskotxea salduta zegoen. Bai. Irastortza urruti. Eta... Bai, bileuke saki ez horregotela eta. Horma bilek erolako bat inigo ja. Ondan baitzeko, partidua borobile iziteko. Olako baten bileuke. Cruzo guantxe zeiter dizen. A ber... Hauxe da azkena. Ez txarra, Ez da txarra. Eraman errebotearen zaino ondoren. Irastortzak. Minbiel, ederra, oso. Pelota sartu duen. Irastortzak. Olaran, Naita Zabalera. Diego, aukera orain, Gernikarrak agintzen hasteko, ederra doa hau ere. Hortxe dut alditeke. Gora! Irastortzak irabazi dute. Partido ikaragarria izan da. Biarritzeko agileran bizi izan duguna, jendea zuztu jarrita pelotariak. Benetan partido edarra. Benetan, betu Irastortza zelan duen. Saludetan kontra dituak. Eta jendea, sinestu ezin da. jende guztia zuztu jarrita. Hau ikusi nira gero, Ze partidu izendan, eta zelan geratu dan jentie, txalu joten geratu barik lau pelotarik. Aspaldi baten ipenzot indigo, honako espektakulu ikestu ikusi pronto baten. Mide eta 6 persona dabiz txalu joten, Irabazleak eta galtzaileak, denak jendearen txaloak eskertu nahian, txaribanak eta laizter egingo dute, baina bien bitartean
Itxaron egin beharko dugu. Aldageleak aurrean dira. Horiuna atontzen ari dira. Eta itxaron egin beharko dugu. Pelotariak eta zertan diren ikusi arte, bien bitartean agian estadistikei errepasoa egitea egokia litzateke. Anton asko, pelota txar ugari. Hemen tantuen be, ze pelota bizartu duzen, tanto amaitzeko irastorzak, Bai, ze pelota sartu duen tanto iteko. Sakea errebotearen zain egon ondoren, bere burua lurrera botata eraman du eta aurrengoa ikaragarri ditzen da. Amalau eta amabos, lehen da biziko zeta, amabost eta amairu bigarrena, eta tanto bakar batez, azkenekoa, Easkoetxeak eta irastorzak egin dute. Easkoetxeak sakez 8 tanto egin ditu, 2 bipareta, beste 2 moztuta, errebotean beste 2, zabaldean 2, atzean 2, ezker horman itxatxita beste 2, guztira 20 asko dira igok egindakoak, eta galdu ere dozen erdia. Olaranek sakez gutxiago egin ditu 4, biparetaz 3, txik-txak txulak 1, moztuta 3, errebotean beste inbeste, zabalean luze 2, atzean 3, eta ezker horman beste 1. Guztira 20, eta galdutakoak 7. Eraztortzak 8 tanto egin ditu, 4 errebotean, zabalean luze jokatuta 1, atzean 2, ezker horman beste 1, eta minbilek egindakoak 5, galdutakoak 4. Partido handia, laurek egin dutena, eta jendeak denbora askoan gogoratuko duena. Urrezko txistera asko izango ziren, baina ez da ipa, honen moduko urtengo abene batek. 525 pilotaka da, eta iaukena ordu bete eta 40 minutu. Egiteko pelotariak kantxan dira, eta antolatzaileak ere, Lindu Etxeberria, Jean-Pierre Abeberri, eta lehen partida bukatu baino lehen inor ez dela mugitu aipatu dugu, oraindik ere nik esango nuke pelotalekutik inor ez dela irten, denek ikusi nahi dutela saribaneketa eta berriro protagonistei txalo jo, bai irabazlei eta baita galtzaile ere. Easkoetxeak eta Irastortzak iaz ere lorpen handiak izan zituzten, Hondarribian kontseiluak antolatutako txapelketa irabazi zuen, eta gero beste txapelketa bat nazioarteko federazioak antolatutakoa ere eurek lortu zuten. Partido handia jokatu eta gero hementxe Txaloak lehi
prest dago. Gogor izan dituzte Diegok eta Erikek. Herenegun torneo honetako final aurrekoa izan zuten García eta Aliez lehenaren aurka. Atzo Donovan Leitzingo final aurrekoa jokatu zuten irabazi. Eta gaur hirugarren neurketa jarraian Diego Beaskotxeak sorte txarra izan zuen pare bat partidutan, Martinan Euskal Federazioak antolatutako zirkuituaren barruan partidua ziberrikan 2-3 jokatzela pelotakada bat hartu zuen txorkatilean eta kanbera utzi behar izan zuen. Eta Donostiako Carmelo Baldan ere ikusi genuen sarera pelota baten bila inguratu zenean txorkatila bihurritu zuela eta bertan bera utzi behar izan zuen neurketa ura ere, baina zorionez ez ziren lesio larriak izan, ez bata ez bestea eta udan iaia aurrez prestaturiko neurketa guztiak jokatu ahal izan ditu. Laizter Daniara itzultzeko maleta prestatzen hasi beharko du eta Irazterka berriz Miamira jango da. Aspaldi joan ziren bere enpresakide batzuk, Goikoetxea, López eta abar, baina nonbait paperen bat falta zaio bisa eskuratzeko bidartekoari eta oraingoz ezin du gazkin hartu estatu batuetara itzultzeko. Txapeldun ordei eman diote saria. Txapeldunen txanda izan da orain. Biarritzeko jaialai pelotalekoan festa borobile izan dugu, tanto bakar batez erabaki da final handia, gozatzeko moduko partidua. Berriz ere ikusteko aukera baldin bazue, ondo gorde eta ikasiko duzu eta gozatuko duzu eta. Javier Alcaraz ezkerrik asko. Bale, bai, urrungo arte bai. Urrun arte, besterik ez Biarritzeko pelotalekutik. Agur.